Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri, aurrera jarraitzen dugu arira saioarekin eta aurreko asteetan Antzuolan eta Elgetan izan ostean gaur Eskoriatzan geratuko gara. Kasu honetan ere 7 hilabeteko agintaldi eginda, 2024ko udal aurrekontua onartuta, horiei buruz ariko gara eta egingo diegu lekua baita ere nola ez duen esan eta galderei badira eta hainbat. Eta gurekin da horretarako ezinbesteko bidelagun izango duguna Eskoriatzako alkatea Edorta Zubizarreta, kaixo ongi etorri. Kaixo. Tira, 7 hilabete egin dituzu alkatetzan, nolakoak izan dira lehendabiziko hilabete hauek, zein da egiten duzun balorazioa? Bueno, balorazioa printzipioz nahiko positiboa da. Dena den, sartu eta berehala mahai gainean bagen itxune hainbat lan egiteko, hainbat zerbitzu kontratuak bukatzen ziren, horiek berriro martxan jartzeko lizitazioak atarra beharrekoa ziren eta beste, orduen lan askokin, printzipioz ondione aklimatatzen, eta gehien bade egunerekue jan egiten gaitxue denpora. Ez da, zure lehen aldia udalgintzan, alkate izan zinen 89tik 2003ra, eta zinegotzi ere bai aurretik, 95tik 89ra. Lagunduko noski aurreko esperientziak? Bueno, lagundu, ez dakit, behintzat gauza asko aldatu die, informatika aldetik eta 20 urte alperrek ez dira pasau, eta, dana barrixa ez da, lehengo gauzak, erdi astuta banitxun, baina, balitxo jate, behintzat langileia danak ezaguna die, eta alde horretatik, esperientzia eukitxea ona izaten da olako gauzaetan. Zeuk esan duzu ez da, 20 urte pasa direla aldi haietatik, eta ez direla alperri pasa, aldaketa sumatu duzu esate baterako informatikari dagokionez, zer gehiago esango zenuke aldatu dela herria, herritarrak, udalgintza, zer aldatu da bi hamarkada hauetan? Ze aldatu da, gehien bat da, eguneroko lanetan hori informatikaren asuntu eta guztiz aldatu da. Gero, lan egiteko modu aldatzen da, herritarren aldetik, lehen oin askoz gehiago gerturatzen die, eta, Bi agintaldiren ostean, EH Bildu dago orain udal gobernuan, zentzu horretan, zertan esango zenuke nabaritzen dela aldaketa? Nik uste dut, aldaketa egon behar da, aldaketa egon da, eta nik uste dut, herritarrek ikusten zabielako beharrezko esala aldaketa hori. Nik uste dut gu entzuteko, herritarrei entzuteko aurrekoe, baino gai askoz zabalagoak gare, herritarrak entzuteko, eta hori, ni printzipioz esango nauke hori, herritarrek beharrek ikusiko zabiela aldaketa beharrezkoa esala. Lehendabiziko hilabetei buruz hizketan aipatu duzu ez da lan asko, maiz egunerokoak ere jaten gaituela. Okerrezpanago zu bakarrik zaude liberatuta ez da Edorta, zer moduz moldatzen zarete zentzu horretan? Bai, hasieratik pentsatzen gendun horrela, alkatek liberatu behar zala, eta holan egin gendun. Eta printzipioz ondo doia asuntue, ondo moldatzen gare, eta horrela jarraitzuko. Eta oposizioari buruz ere galdetu nahi nizun, batetik jakiteko zer moduz joan den eskualdatzea eta bestetik zer nolako harremana duzuen oposizioko ordezkariekin? Oposizioakin hasieratik egin gendun hitzordu bat, egin gauen bilera bat, galdetu gutzaun euren postura zen izango zen, eta eurek esan guzkuen batzordetara etorriko zirela, batzordetan parte hartuko zaubiela, eta hortan gabitza. Egisa esan gehiegi ez direla hurbiltzen udaletxera, baina printzipioz batzordetara etorten die, eta hortan gabitza. Bestela harreman personala ona da. Tira, ondorio dutzen baldin bazaizu Edorta kalera egingo dugu, izan ere bertan ibili da galdezka Imanol Beloki lankidea, eta udalbatza berriari buruzkoa izan da, lehendabiziko galdera entzun dezagun. Duela 7 hilabete agintaldi berria hasita, nola ikusten dute Eskoriatzarrek udalbatza?
Ilusioz, lanerako gogoz daudela uste dut. Ondo, jente berrixa, gaztiak, nausixabak eta holan, hobeto. Ez dut importa, esan. Jente barrixe da ondiokan, ikusti erdau. Nik uste, baina, hori, jente barrixa sartziek beti positibue da, aldaketa begonda udalan, eta, besan daku, ikusi biko zen horri hartzen dituzten, eta aurreko udalak egin ez dauen ero gaizkein jauena, hortan aurrera pausuek emuten dien. Ez dute zeuketan asko, alkatiete zeuketan daute eta kontejalen bat, baina bestela, ondo, normal. Roketxaten datu hau esperientzia da, nire lagun batzuk, talde baten joten da bie, eta lehen hau haukien lokal bat, baina, ezotzien oso zain muripin edo esateko moduen kendu intzien, edo azkenin gelditzu ziren lokal barik, eta nire dakitzetela eurak esan da, oin berriz daukie lokal bat, herriko doletxiak emun da, eta herriko lokal badala, orduen zentzu hortan lehen ez zaukien, lehen baukien kendu itzien, eta oin berri daukie, orduen nik horra bat ikusten dut. Esperientzia kaleko ikusi duten, detaile bat moduen, hoixateko. Zoragarria. Alkaltea edorta oso jatorra da, ondo. Ondo, elegante. Goguekin hasi di eta nik uste dut ondo dauela. Lenguep ondo inauen, baina honepego elegante, gustora. Ondo, eskatu dugu bai umiendako eta olako txokotxo bat, eta hori behin munguzkue, urrengo urterako beste zehozea ondixau bat bakarri guretako guztako jakun. Ena oso sartuta politika kontuen, gutxi hau ingurukuen, baina, nire guraso boskatu dago ontara, eta, espero disfrutetia boskatutakua. Herritarrek esandako hainbat edorta orokorrean, ez dute balorazio txarrik egiten. Ondo, ilusio, ikusten zaituzte? Eskertzeko da herritarren iritzi hori. Entzun dugu esperientzia hon baten adibidea ere emandu batek, musika talde bati entxegu lokala utzi diezuela eta umen gairen bat ere irten da, geroxiago hitz egingo dugu hori buruz. 2024 etorrita, jada baduzue, aurtengorako udal aurrekontua, 6 milioi eta 100.000 euroko aurrekontua da. Ze irizpide hartu dituzue kontutan, nolako aurrekontua da? Aurrekontua da argi da, hori aurrekontu egiterakuen lehenengo eta behin kontutan hartzen die ze sarrerak ikusi behar ditugun, ez? Hori kontutan hartuta, gero gastu finkuak zentzuk izango die. Hor, eduki ditugu lehen esan duten lizitazio berri horiek, kriston eragina eduki dabie aurrekontuetan. Hor dauzko biru kontratu berri egin beharrekoak, lore zaintzakoa, etxez etxeko zerbitzuarena eta kale garbiketarena, eta adibidez lore zaintzakoa 36.000 euro gehiago lehen baino izango die, kale garbiketan 51.000 eta etxez etxeko zerbitzuetan 90.000 euroko. Horik esaten duten moduan kriston eragina eduki dabie gastuetan. Orduen, sarrerak gastuek, hor geratu dan dirua inbertsiotarako geratu da. Izan die 3.000 euro inguru inbertsiotarako zuzendu dienak. Baina, bizpide da hori, eta gero aurrek urtetako remanente hor bar dagoenez, hori ere beliko da pentsautako herritarrek eta proposatzen dauen gauzak egiteko. Hori da, ezta, aipatu dituzu besteak beste lizitazioak, ezta, eta hor 3 kontratu edo 3 zerbitzua aipatu dituzu. Ezinbestekoa jo duzue horietara diru gehiago bideratzea lan baldintzako betzeko? Bai, noski. Kontratu horiek oindala 5 urte egindakoa zeie. Orduen, mantendu die isa oindala 5 urteko baldintzak, ez? Eta gehien bat, adibidez lore zaintzako eta etxeko zerbitzuak, orain arte eduki izan dabie konbenio estatala. Orduen, hor egin izan duguna izan da barruko konbenio bat. Udaletxek berak, langileekin, saiatu konbenio berri bat, baina eurentzako bakarrik. Eta hori baldintzetzen dago, eta gehien bada hori langileen baldintzak hobetu aldera bai. Modu horretan orain egin da lehendabiziko aldiz.
konbenio edo hitzarmen propio hori egitearen adiot. Hori da, bai. Oin izan da lehenengo aldiz egin dena. Orain arte euki izan da bie, konbenio estatala, bai. Eta zenbat urterako egin duzue hitzarmen hori? Printzipioz izango da urtebete bat, gehi bat. Osea, asko jota 3 urtetarako. Aurrekontua bera, iazkoa baino 23% txikiagoa da. Aldean nabarmena da, zein da arrazoia? Arrazoia da, igez sartu zabiela proiektu handi bat, geotermiako proiektu bat, ze kostu esan 1.400.000 eurokoa. Hori behin sartuta, baldintzatzen dau presupuesto dana. Orduen, aurtengorako diru hori ez da sartu, ze egiterakoan egingo da remanenterekin, eta gixen bat horregatik da morrezketa ez, da buena. Hori da, remanente edo soberakinari dagokionez, zenbat diruri buruz, ari gara hizketan? Zenbat jasotzea espero duzu hortik? Remanentetik gutxi gora bera 2,5 milioi edo badaude. Eta foru funtsa legoke bestetik ez da, hortik ere oker espaldin banago, aurre ikusitakoa baino diru gehiago espero da. Hori da, bai. Hortengorako eura bialdutakoen eta mantentzen bada eurak esan dakoa, diputazioak esan dakoa, 200.000 euro gehiago izango die, bai, sarreretan. Mailegu beharrik ez dago? Printzipioz mailegurik ez dago beharrik, esaten duten moduen, remanente bat dauelako. Tira, horiek bideratuko dituzue, horietatik jasotako diruak inbertsioetara, eta hain justu ere inbertsioen artean aipatzekoa da, Manuel Muñoz, kiroldegiko gimnasio berria ez da. Lanak martxan daude gainera, konta iguzu, nola doaz eta noizko horre ikusten duzu bukatuta izatea? Bai, horre ingo da gimnasio berri bat, aprobetxatu goiko solairuen da zen bi eremu libre da zenak, eta printzipioz obrak hasitxa daz, aurrek usten da 3-4 hilabeteko epetan hori bukatzea, eta horrekin batera, behin obra bukatzea, hasiko oina zibigare ekipamentuarekin, pliego bat osatzen, horiek ataratzeko. Behin obra bukatuta, ekipatzeko gimnasioan. Zeintzu dira kiroldegiaren eta gimnasioaren gaur egungo erabilera batuak, eta ze aukera eskainiko ditu instalakuntza berri horrek? Erabilera sozio da 1.300 pertsona, sozio moduen kiroldegian, eta gimnasioak kristone erabilia dauko. Orduen horreitik egingo da gimnasio berri hori. Txiki geratu da. Txiki geratu da, bai, Arafaten zare eta gimnasio muskulazioako gela adibidez, ikusten duzu beti jenti kantxara doiela estiramentuak itxeko, hau beste, txiki geratu da. Eta eskainiko dana da gimnasio berri horretan, gehien bat muskulazioko gelak, zintak eta olako gauzak. Leku askoz gehiago ongo dira, gabitza esaten 200 piko metro karratu gehiago. Kiroldegia aipatu dugula aprobetxatuz, esan daiteke frontoiaren erabilera ere handitzen doala, ez da? Bai, hori horrela da. Nik uste dut herri guztiko arazo edala lokalen asuntu eta kirol egiteko lokalen asuntu. Frontoian, orain arte, ibili izan die pilotakuak eta talde bat arko tiraketa dunak. Aurten eukido bezkaera eta sartu dutxugunak die futbol salako beste bi ekipo. Orduen aztertzeko gauza bada, baina oso eskara asko eta guztiz beteta da. Hori da, ez da ikusten dut gainera txapelketa batzu egin direla, astroki arkulari taldekoak ere bertan entrenatzen dutela, erabilera gehitzen duala. Skate parke berriari buruz ere galdetu nahi nizun Edorta, kasu honetan aurreko agindalditik datorren proiektua da, ze balorazio egiten duzue, erabiltzen da, ikusten da hobetzekorik? Skate park, balorazio prinsipioz da, positiboa da. Guk, prinsipioz lekuarekin ez gauen ondo ikusten, baina behin eginda ikusten du ondo integrautu dela dagoen tokixen, eta erabilera aldetik hori prinsipioz zabaldu zen noviembre hasieran,
oso euki genitxun azaro eta bendu nahiko hile euritxuak, eta oin eguraldi honekin eta ikusten da jentia erabiltzen dauela, bai. Baina ez balorazio positibo edala, bai. Musika eskola. Lapurreta izan zen, abenduko zubian, eraikina lekuz aldatzea bada, ez da, eskuartean duzuen gaietako bat, ez dakite zentzu horretan noiz, nora, ezer aurreratzeko moduan zauden? Ez, argi dauena da, dauen tokixen, ez dala toki egokixena. Bere garaian hartu zen erabaki bat lekuz aldatzeko, niretako erabaki guztiz okerra, eta bai, badaki, konstiente gara leku ez dala proposena, baina aurre ikusten dien pare bat leku egokitzeko kriston dirutza da. Dauko eskuartean proiektu bat 800.000 euroko dana, eta prinsipioz diru laguntzak eta ez baditzugu zaila ikusten dute horiek egitea. Topago biharko genitxune diru laguntzak proiektu horiek gauzatzeko. Leku horiek zeintzu diren aurreratzeko moduan ez? Ez, prinsipioz ez. Zein da gaur egungo tokiaren arazo nagusiena eta ze baldintza bete beharko luke etorkizuneko leku berri horrek? Baldintzak dauko sotano baten dau, humedadia itzela da, eta ez da, doi esan geizki ez banau 20 urte, 18 urtetan, eta leku ez da egokixena. Ze baldintzak leku bat, prinsipioz hori, humedadia ez daukena, eta askoz be zabalagoak izatea. Geotermia proiektua aurrera eramango duzue, proiektu hau ez da, okerrezpanago, zein da asmoa, zerbaitetan aldatuko da hasierako asmoa, eta ze abantaila ekarriko ditu? Asmoa da, hasierako proiektua aurre ikusten zen 5 eraikin hornitzea geotermiarekin. Kiroldegia, Iluzezeiza eskola, frontoia, aurre hezkuntza eta kulunka. Orduen, lehen esan duten moduen, proiektu hori izan 1.080.000 eurokua, eta diru laguntzak 530.000 eurokua. Orduen, ayuntamentuendako kostu izango zen 750.000 eurokua. Hori ikusirik, eskatu gauen azterketa bat itxi daukogun konsumoari begira eta ze aurrezpen egingo genitxun horrekin, eta tarazan lan hori amortizatzea izango zen 20-25 urtekoa. Orduen, esan gauen esan la posible, esan errentagarria guretako. Orduen, oin birplanteatu da proiektua, prinsipioz diru laguntza berdinakin, baina hor dituko zen hasiera baten kiroldegia eta Luizezeiza eskola. Eta udaletxendako kostu 300.000 euroko gutxio izango zen, 450.000 inguru, 750.000 euro izan biharrien, 450.000. Orduen, horrekin zen lortzen da, proiektu horrekin, prinsipioz gaza gutxi hau konsumirutea. Legez, udalak dauzkogun baldintza 2030-erako murrizketa batzuk energiaren inguruen. Orduen, hau eginda, lortuko genuke murrizketa horiek, eta prinsipioz da hori, gazaren konsumoa askoz be gutxi hau izatea bai. Elizateetako beharretara ere bideratuko duzu, diru partida bat. Kasu horretan, zeintzuk dira behar nagusienak eta zenbat diruri buruz ari gara hizketan? Auzoetako beharrak asko die, baina prinsipioz diru laguntzak bideratzen die, inbertsioak bideratzen die landa bideak, gehien bat izaten da hortarako, eta aurten lehendik bat zegoen proiektu bat argiteri publikoa jartzeko hainbat tokitan, auzoetako hainbat tokitan. Eta gero berriztasun moduen aurten saiatu bigare auzotasi proiektua martxan jartzeko.
auzoetako jentiak ezin da bienak kotxez edo jetxie... Auzotaxi, bai. Jetxie kalera egongo herriko taxilariak egongo dia prest detxu eskero fateko eta bidai horiek egiteko. Eskoriatzako Elizaten elkarteak ez du, gaur egun ordezkaririk udalbatzan. Edozein kasutan, baduzuen nolabaiteko lan dinamikarik Elizateetako bizilagunekin? Bai, oso bakutza badauko bere auzo alkateak, ordeetan jarritxa dauko hilero bilera bat itxia. Hilero elkartzen gare eurekin, auzo alkateekin, euren ardurak, euren beharrak eta aztertzeko. Aurrekontuen bozketan kontra bozkatu zuen oposizioak eskaxak direla argudiatuta eta inbertsioetara oso diru gutxi bideratu duzuela erantzita. Zer duzue horren aurrean esateko, ze irakurketa egiten duzue? Bai, oposizioak, prinsipioz, eskaerak ez ditu, ni dakidanez, eskaera bakarra egin dute sartu da bie, proposamen bakarrak egin da bie, eta proposamen hori baitxa, ez batzordetan azaldutakoa, baizik eta sarrera normal baten eginda, udaletxeko sarrera baten normal eginda. Orduen, euren aldetik proposamenik ez da egon. Eta inbertsio gutxi sartuta da zela, lehen esan duten moduen, remanente bat badaukugu, eta alperri da presupuestoetan sartzia, ez dakizen bat milioiko presupuestuak, proiektuak, gero ez badie gauzatzen. Orduen, presupuesto aurrekontuak izan die, esan dutena, sarreraken gaztuek emuten daubienak, bideratzen da inbertsioetarako geratzen den kopuru hori, emaitza hori, eta prinsipioz remanente bat eukitxe, inbertsioak remanentekin bideratuko dira. Adibidez, geotermiako proiektu hori, aurten ez da sartzu, remanentik datorrelako. Tira, ongi iruditzen baldin bazaizu kalera egingo dugu berriz ere, oraingo honetan herritarrei ikusten dituzten premia nagusiei buruz galdetu di Imanol Belokik. Herri guztiek dituzte beharrak eta eskoriatzaren premia nagusiena zein da? Zer eskatuko zenioke udaletxeari? Erretiratuentzako gauzak dituzten arazoak ahalik eta azkarren konpontzen badituzte, hobeto. Eskatuko notzan autobusak ipintzeko gehiago gatzara, seni gatzakoan az, hasi que, bai. Esan skateparka pixkat hobetzea, dago pixkat lamentable, esan. Skateparka jarrezak ezaketen modulo hobeak eta pixkat rampaketoran hobetzea. Herria indaue gainera? Bai, baina dago neko txarto. Eta nire izaz hobetzea pixkat moduluak, gehien bat. Biharrak bai esango nauke, herrizko bizitxasune mugimentue, bastakit adibidez tabernak gero eta gixo izten David, zabaldu ez, komerzio ebe ikusten dut oso eskaz, eroser gauza bihar izetekotan, eskoitzatik urten biozu izen jentia gazteizera doiela, izen atxabalta, arrasater, obie dana, baina komertzio aldie ikusten dut oso eskaz, eta hori bai ikusten dut injartu biharreku eta biharra dauen arrixen. Pasietako goitxi bera eta ikusteko faltak. Hori bai esango nutzela. Basterra behiraketako zela da zen. Basterra behiketako bidegorritxaz aparte, azerape bai? Bai, kalien. Ze biedan eura dakixen ipaino beto. Pasietan badie, ikusko daue. Motoprentuen okrureten jat, bai dago oso garrantzitsua dela eukitxia musika eskola bat bide moduen instrumentuekin daulan, eta alako ezbehar baten ondoren zer barik gaketia, ez dakitxe egondan aukerarik herrikuei esan borrezateko hemen daukotzu zenbaki bat, hemen dirua sartu, edo ez dakiz zer ipini biagau hortarako, egun bat ez dakizarako, horako gauzan bat ez badaui egin, ondo gontzen itxia, eta egin badaui oso ondo. Kale oso txiki da. Kalia oso ostua dela? Bai, beste galian bai, zi. Lehenoko hauzie, gaina txistulari moduen musika eskolie. Musika eskolie irtenbide bat egun bi jakorri, aldo batetik lokala, paseudanak inoen gaina lapurren historia horrekin eta gero nik uste dut lokal horretatik urten da beha mouko lokal bat jirau bidala, ze hori herrixendako da. Herriko gaztiek eta danak hortik hori importantia daukida iziela
bida moduko formazio bat eta musika munduen. Eta gero, ez da hit, bestela ez da hit, dauzen espaloiak apurtxoa konpondu eta holako txea osa batzuk, bestela, txatu, okurri dute, baina musika eskolena oso importanti epetzatat. Bai botaten duguna faltan guraso berrixok, izen da txokotxo bat, aterpian, estalpiakin, ez dakit txintxaunen batekin, baina zehose aterpian, bestela ez dauku hemen ez. Gauza batzuk faltan botaten die badaz, gauza batzuk herrixen ja zaharrak igartzen dienak, eta bueno, hori uste dut beharrezkoa badala. Tira, hainbat gai jarri dizkigute mai gainean Eskoriatzarrek, ez da? Bazen tartean esaterako bizitasuna, mugimendua faltan botatzen duenik. Kezka, nolabait esatearren, herrian komertzioa iskaxote dagoen, tabernak isten doazela, zein da egoera? Jarri dau da, merkataritzaren inguruen nahiko eskaz gauzela Eskoriatzen, ez? Badau herrixen merkatari elkarte bat, Astroki dana, eta hasieratik sartu ginenetik harreman zuzena dauko eurekin. Egin ditugu pare bat 3 bilera eurekin, eta guztiz perezgaz eurek laguntzeko. Eurak egiten dituzten urtean zehar ekimenak laguntzeko eta bultzatzeko. Umen gai ere birritan entzun dugu, dagoeneko kale inkestetan, egia da tipitapa, guraso taldea, sortu berri dela ez da, kasu horretan, okerrezpanago, leku bat, aterpe bat, eskaini diezue dagoeneko, ze puntutan dago gaia eta aurrera begira ze asmo daukazu zentzu horretan? Bueno, hau eskaini jake badau leku bat ludoteka dana, eta horiekin batera egin jake lekutxo bat. Orduen elkartzen, trukatzen, bixen artian erabiltzen dabie lokala. Aterpe horrena bai, da eskaera bat, baina, batek gureko daue leku baten beste, baina, ikusteko izango da eta aztertzeko gai da. Eta gero, lokalen arazoa, arazo hainbat talde daukienak, eta da, maigainen jarri beharreko gauza bat, aztertu zenbat lokal ditugun, eta nola egin, utzik da zen lokalak egokitu zelan egokitu eta dauna hartuien banatzeko. Hori da, ez da, lokalak falta bituztela ulertzen dut, baina lokalak egon badaude herrian. Lokalak badaude, baina egokitu barik. Udalak badauzko hainbat lokal metro asko, baina erabiltzen dienak gehien bat almazen moduen, eta egokitu bari dauz, ez? Orduen, inbidana da esan dutena, azterketa bat zer lokal dien, zenbat talde da zen herrixen, ze behar dituzten, eta horren arabera jokatu. Zirkulazioari dagokionez, baduzuen, nolabaiteko aldaketarik egite aurre ikusita, gaur egun norabide bakarrekoa den bideren bat, bikoa izan dadin, edo alakorik, edo dagoenetan egok ikusten duzuen momentuz? Printzipioz dagoenetan ikusten duz, beste ertin bediri, beste soluziorik ez dauko zirkulen asuntua. Ondo daue kalia izten dela atzaldeko bostetatik gabeko 9 arte, erdi inguru hori kotxez libre egoteko, baina prinsipioz da dagoena eta oso zaila da beste modu baten itxia. Eta irisgarritasunari dagokionez? Irisgarritasun hor ikusten dut, prinsipioz nahiko ondo dagoela Eskoriatza. Aspalditik gure garaian hasi zen egon zen irisgarritasun plan bat egin ziren hainbat obra, nahiko obra, baina argi dau, badazela Eskoriatzan puntu batzuk nahiko baltzak diena, adibidez, San Pedro auzuan goiko kalera fateko Potzako herripide horretan eskilera batzuk eta daz, hori irtenbide bat Momijako, beste bada Gorosarri plazako aldatz hori, oso txarto dauena, jente asko dabiltza eskatzen irisgarritasun plaza inguruen da zen adokinak kentzeko, karruak ibiltzeko eta adokinak ez dalako aproposena, badaz, ambulatorioa fateko aldatza dau,
agian irisgarritasun plan berri bat egin beharrekoa izango da. Badaude horre hainbat gauza hortaz. Eskoriatza Lagunkoia taldeak hartu du berriz ere martxa, geldiune baten ostean, zurekin eta gizarte ongizate zinegotziarekin ere batu dira. Begionez ikusi duzue, aurkeztutako proiektua ze puntutan zaudete? Bai, Lagunkoiakin, prinsipioz harreman ona dauko, esaten duzu moduen ja pare bat bilera egin ditugu eurekin, eta gu oso ondo ikusten dugu. Azkenien proposamen egiten dituzte, eta badau gorre azterketa bat 2018 garren urtekua, nun gauza oso interesantia daz, eta gauzatu alizateko. Orduan jarraipen zehatza emungotzau asunto horri bai. Asmue da elkarlanien aritzeko bai. Eta jubilatuen taberna martxan berriz ere. Bai, jubilatuen taberna, gu sartu ginean itxita zegoen. Orduen ez gauen ulertzen zergatik itxitakoen beharko zen, ez? Egin genuena izan zen lizitazio berri bat atara baino lehen hau, lizitazio bat neko denpora behar dau, eta aukera zegoen kontratu txiki bat itxia, eta orduen pertsona batekin egin gauen kontratu hori, 6 hilabeterako, on ja lizitazio pleguak ataratadaz, eta epe motzean atarako da lizitaziora jubilatuen tabernaren ustiapena bai. Itxaraz proiektua, ze puntutan dago proiektua, ze urratxari zarete ematen, zein da udalaren posizioa? Itxaraz proiektua aurrekuen, fanzan urtien impacto ambiental hori egin zen aurrez, jentearen alegazioak egiteko, bere momentuan egin ziren udalak egin zituen alegazioak, bai urbanistiko mailan eta bai alegazio popular bat egin zen, eta oin, behin alegazio horiek eginda, Eskoriatza kasuen adibidez, gu eskatutako pare bat gauza sartu da horien proiektu berri baten, eta momentu honetan dau publikora erantzun zain zaudete. Hori da, eta berriro alegazioak aurkezteko moduen, ez? Itxarrez bultzatu bidaben enpresarekin eta ez da kraf horiekin egin genuen bilera bat, fanzan urtien, orduen, eta ardura zen, Eskoriatzan doia erregenodara bat, kokatzen da, 8 erregenodatik proiektu horietatik bat doia Eskoriatzan. Orduen, gure ardura eta kezka zen, nun justo proiektutan azaltzen da gutxi gora bera, baina gure ardura zen, nun kokatu behar zen exactamente, ez, erregenodara. Orduen, eskatu genien bilera bat, eta eurak etorti hona eta fateko leku bertara, ez. Orduen, egon gitzan eurekin, eta ikusi genuen nun zegoen kokatuta erregenodare hori, eta eurak geratu ziren apur bat harritxuta, ze eurak proposatzen zabien kriston eskoia bide bat egiteko 7. erregenodaratik 8. herripide bat itxeko, eta hori egiteko proposatzen zabien kriston eskoiarak itxia, eta bertan ikusitza, ezaben hain, eskoiar horien beharrak ezabien ikusten, ez? Eta udalaren posizioa zein da, prinsipioz, proiektu honetan kaltegarrexena da Aramaitxoko udala, Aramaitxoko lurretan 7 erregenodara doiez, Eskoriatzan bat bakarra, eta prinsipioz Aramaitxo udalarekin bat egiten dugu, bagabiltza bilera batzuk eta egiten, alegazioak egiteko, eta prinsipioz hori izango zen, bai. Euskararekin lotuta edorta, bada hemen, herritar batek eskatuta alkate guztiei egiten ari garen galdera bat, eta injustu ere da, zenbateraino erabiltzen da Euskara udaleko lansaietako barne komunikazioan, eta ze bitarteko erabiltzen dira Euskara ulertzen ez dutenekin? Euskararen erabileren inguruen, azkenengo datuak dira oindala 3 urtekoa, 2008 urtekoak, ez? Eta datu horietan... Kale erabilerari buruz ari zara. Hori, kalera, bai. Horre ikusten da, Euskaldunak Eskoriatzan diela 160, ia Euskaldunak 17, eta erdaldunak 123. Baina kale erabileran
bakarrik, prinsipioz, 10-tik 6 edo 7 jakin badakixie, baina erabili bakarrik 3, ez? Eta gero, udalen funtzionamentua, gehien bat, langile artien eta barne funtzionamentua euskeraz da. Bulegoko langile danak dakixe euskeraz eta barne funtzionamentua euskeraz da. Herritarrei esate jake, aukeran bute jake, udalarekin nola hizkuntzetan gure daubien jardun, ez? Eta bute jake euskaraz bakarrik, elebitan edo erderaz, herritar bakoitza erabikitzen dau, harremana nola ze hizkuntzetan gure dauen izan. Garraio publikoari buruz ere galdetu nahi nizun, kexati zaudete, Debagoieneko alkateak zer da eskatzen duzuena? Eskatzen duguna da, prinsipioz, linea gehiago egotia, maiztasun gehiagokin, eta ikusten den arazo bat, ordutegin aldetik eta ordu batzutan, Gasteizera juteko adibidez, Eskoriatzara egiten dien autobusak, ordu batzutan beteta etorten di autobusak eta Eskoriatzako jentia geratzen da kanpoan gerata fanen behar, eta itxon beharra dau Urrogoko autobusa, eta Urrogoko autobusa adibidez ikasle batzuk baina berandu aiegetan die, badakik kasuek Eskoriatzen hartu beharrien, efan izan diela San Prudentziora autobusa hartzen ez galtzeko, euren ikasketako ordutegiak eta beste. Orduen, prinsipioz eskatzen dena, bada hori, linea gehiago ekitzea, hori, reforzuak behar badie, reforzuak jartzia, eta maiztasun gehiagokin, ez? Eta gero beste alde batetik, eta kezka eta hilegetan jakun kezka dira be autobusen egoeragatik, autobusen segurtasuna. Badaz kezkak autobusak geratzen diela, berixa asko ekutzen dabiela, eta alde horretatik be jentiak eskatuta dau, eta hori bada eskatzen dena bai. Eta datozen asteetan foru ordezkariekin bilera egitekoak zarete, datarik baduzue? Ez, prinsipioz datarik ez dago, ez. Aurreko urtien udazke bukaeran edo egin genuen arduradunekin, Azahara Dominguezin egin genuen bilera bat, planteagu jakon gauza guzti horiek, eta prinsipioz hartu zen konpromisoa hobetze aldera, ez? Baina ikusten dugu gauza gutxi egin diela eta berriro elkartuko gare, baina ez dago fetxaik, ez. Eta udaletan dituzuen baliabideak mugikortasunean dauden beharrei erantzuteko prest egongo zinatekeela ere esan duzue, asmo zehatzen bat bai, zentzu horretan? Prinsipioz holan esateko, ez. Tira, baia azken txanpara heltzen ari gara, edorta eta ongi baderitzozu, kalera egingo dugu, 3. eta tira, orain arte eskakizunak egin dituzte herritarrek, baina tira, herrian ondo zer dagoen ere galdetu diego. Eta ze ikusten dute Eskoriatzarrek herrian zer dago ondo? Zinemarekin egin dutena ondo dago. Lehenengoz, zinema aretoa bera oso ondo dago, naiz eta jartzen dituzten pelikulak oso bereziak izan. Ez dakit nor arduratzen den aukeraketaz, baina master bat beharko genuke egitea ulertzeko. Atzokoa ere izugarria izan zen. Nik ondo ikuste dut egoteko ondo dago, así que... Argiztapena nahiko ondo dago, egia esan. Eta unibertsitateko aukerak bai ondo dauz. Ikusi dut pixkatu berak aukerak nire etorkizunari begira eta nahiko ondo egia esan. Lasaitasune bai azpimarratuko nauke eta gero menditxik eta naturatik daukogun gertutasuna horrekin geratuko nintzen akaso. Nik herrixa, desde luego, bestela itxurez geru eta hobeto ikusten dut, hori bai. Da zeskatuko nauen nizeina zeskaketako. Baina bestela ondo ikusten dut, bakarrik inguruak zeinketako. Hombre, ez dakit, orokorrien ez dut ikusten nik kaliak eta lan oso txarto da zenik. Ni atxabaltan nabil nien eta ikusten ditzuleku batzuk da zela oso penagarri da zela. Hemen ez dakit, gutxinez nik ibiltzen zen inguruen, ez dut ikusten olako gauza oso txarto da zenik. Orduan, askotan ez duzu falta motaten ez daukutzen arte. Baina nik hori desde luego ikusten dut ondo dagoela eta ez dut falta motaten. Orduan, okureten jatolan aipatzeko moduen. Ondo, dana.
Oso gustatzen zait Eskoriatzan. Herrixan, karruakin eta holan adibidez fateko, niko ingoz ez dutuki araitzoik inun bezen. Bestela gero, ez dakit, nik, egisa esan, herrixan be asko ez naz egoten, eta ni hor dut egizak ez dio oso holan. Baina ingoz, ondo. Gentia, nire ustez, da gauza bat ezin dana ez jarri eskendu igual dutzoz udaletxekin, eta da lasaitasuna. Hemendik ibili zaikela gurosun lekutik eta gurosun orduen ez pasauarik. Tira, esan genezake edorta, kamera aurrean hitz egitera animatu direnak, orokorrean gustora daudela herrian, ez da? Hainbat gauza esan dituzte. Bai, eskertzeko. Eta eskertzekoak dira horiek guztiak. Esango nuke, arrakasta izaten ari den beste ekimen bat dantzaldiena dela, ez da? Negusasoian dantzaldiak egiteko egitasmoarekin hasi zineten, hilean behin egiten dituzu ez, Zaldibar Antzokian, eta babirudi erantzun ona dabiltzala izatean, ez da? Bai, desan da, herritarrak egindako eskaera bat, eta negu partien gabitza hiero egiten, eta bai, arrakasta hona ukizaten da, orduen hori mantentzen da, negu partien gutxienez mantentzen da, udaberxea jago arte, eta orduen ikusiko da, birplanteatuko da, mereziko da, datorren urtean, datorren neguen berriro eitxia, baina udaberxea inguruen nola egun luziak dienak eguraldi hobi hau da, birplanteatuko da, orduen egitea edo ez. Etorkizun laburrera begira, herrian egingo duzuen zerbait aurreratzerik, eskuartean duzuen zerbait edo? Ez, prinsipioz, momentu honetan gabitza proposamenak jasotzen, eta proposamen horiek ikusirik egingo ditugu gauza bai. Herritarren proposamenak jasotzen ari zarete. Eta epe luzea gora begira, datozen 3 urte eta erdirako dituzuen asmo nagusienak? Prinsipioz, horiek, oin jasotzen ditugun proposamenak, eta urten diena kulturretxe barkatu, musika eskola aber irten behi bat muten dotzau, eta gehien bat lokalen asuntu taldien dako aztertu beharra izango da bai. Tira, onarte, edortazu bizarreta Eskoriatzako alkatea, eskartzen dizugu bisita. Bale, eskerrak zegoei, Urrengo batera arte. Eta tira, ikusentzuleak zuek badakizue, arira saioak bere ibilbidea hasi besterik ez duela egin. Datorren astean 4. geldialdi egingo dugu, Aretxabaletan. Gurean izango da kasu horretan, Gariko Itziturbe bertako alkatea, eta gogoratu, zuek ere baduzuela galderak bidaltzeko aukera. 2 bide dituzu horretarako, WhatsApp edo Telegram bidez, mezua bidalita 688-6 zenbakira, edo beste aukera bat izan daiteke, berriak abildua goiena.eus helbidera idaztea. Eta animatzen zaituztegu, idaztera, mezua bidaltzera, zuen galderak helaraztera. Eskerrik asko, beste behin ere gurekin egoteagatik, eta batorren astera arte.